Eixo, zemuz geha, ez da niri dagokidan kontu bat, baina iritu zat jakitea emateko dela, eta bideotxoa ditipen zait. Zein da, Kataluniako irakasle batek izan zituen kalte larriek txertatu eta ondoren inez, txertu bat igen, hoi epaitegire eta emanez, abogago da Frantses Feliu, honek, lan bikain bat eginez, oso zaila da, eta horako gaiek aurrean nola eman, badirudi epaile batek erabaki dule laneko istripu bat dela. Bakigu, derriortu eskutuko bat erabili zutela, eta plan batzuk erabili zituen uste kontu hontan juntala, administrazio egintzun irakasliei txerto klase bat, beste batzui beste bat, eta orduan aukera horiek etzeden, edo horren eskura. Eta orduan hortik etorri da, derrior baten zatute zedela, gainare herritar jatorra izeteko olako egin berzen ditun, ez? Gure politikuek hitzetan hori jasotzen gendun. Eta baina etorri saie bau, erabaki hau. Eta uste atzapotatzeko zail txamarra da hola. Esan duten behaiek, epaile honek oso ondo erabakile oso sendo hartute duela, eta jakiteko hala irutxezat. Baztertute daude, kaltetute daudanak, eskutun daude, nola aurrein gure politiko diktatorial guzti hauei, porque hoxe da, diktaduri eta fasismoa eta inbeste agosao da bilkile ben, gaur egunin hori da bilkile jendik hor kandiginez, eta benetan diktaduria izentzen, pandemia garai hori ez, diktaduria gogorrenin izen duen orduan, eta ez ziren hartu, gure antifasistek, gilo die, behaiek fasisteo jarri, askotan. Bueno, hau jakitegu da, eta baitere jakitegu da, egile nahi zetie, eta egile bile elkartzie, itxeitie, eta horta zabaltziek karriko dule gure ongi izate bat, eta etorkizun oparo bat izaten baldin bat dugu. Horta irikitzen baldin bat dugu, hortik irikoa bestela. Bestela ez dago besteik, txertatu zaite okerreko bideetatik. Benga, ondondo ibili eta